ikusten duzuen ez gaur elkartu gara hemen barakaldoko irugarren mintzodromoa ospatzeko, berbalagun egitasmotik motik antolatu dugu, elkarlanean aritzen gara berbalagunean hizkuntza eskola, e, udale euskaltegia, aeka eta udala, Eta bueno, azkenean mintzodromoa da pixka bat, e, urte osoan egiten den lanaren islada bat, ez? Nola euskara praktikatzen dutenen eta euskara ikasten ari direnen e, elkargunea edo sortu da e, e, izan da mintzodromoa orain arte eta gaur ere holanda, Aurten e, IAS baino jende gehiago elkartu zaigu goizean, arratsaldean ere jende gehiago espero dugu. Eta bueno, ba mintzoromoaren dinamika pizka da gai desberdinei hitz hitzeiteko elkartu sei pertsonatako taldetan, gero aldatu egiten dira maiz, ba jende desberdinarekin hitz egiteko eta bueno, azkenean ba hori esandakoa. Hemen e, badago islada bat non duten barakaldon euskarari euskararik ez dela egiten eta hemen daukagu euskarak euskara kalean egiten dela ere honen proba bada hau eta ba hori da mintzodroma, hemen ere animatzen dugu jende Euskara ikastera, Euskara praktikatzera batez ere, lotxarik ez izan eta gurekin praktikatu edo donorekin praktikatu, Euskara bizirik mantentzeko kalean egon behar delako, e, mendik nire eskerrona hurbildu diren guztiei, e, ni berbalagun dinamizatzaile nahi zen honek kriston postasun ematen dit, eta ba, besterik gabe, eskerrik asko, eta espero dugu hemendik aurrera e, urtero mintzodromoa errepikatzea eta gero eta jende gehiago gugana hurbiltzea.